Kaixo, ze moduz, gaur egun, ze moduz ondo esatea pixka zaila da, ez da? Egoerak oso zailak bizitzen ari geralako. Baina, horretagaitikan, dakarkigu ipuin kontalariak zuei, ipuinak ea pixkatxo bat erraxago egiten zaigun etxean egote hau. Gaur kontatuko dizudan istorioa, e, erligiotik doa, jainkosa bateri buruz. Nik ez neban ezagutzen. Niretzako berria izan da. Danontzako ezagunagoa dira Adan eta Ebaren istorioa. Baietz, Edenen bizi ziran, paradisuan, jardin zoragarriak, emankorrak, baina gutxiagok ezagutuko dezuena, nik pentsat ez neban ezagutzen, Adamek Ebaren aurretik beste emakume bat izan zuela. Bai, ondo entzuten zute. Adamek beste emakume bat izan zuen Ebaren aurretik. Ezagutzen da zute? Lilith izena zeukan. Eta Adam eta Lilith paradisuan bizi ziren. Ta ze gertatu zen orduan? Entzun nadi. Zeren eta danu daukagu Edena paradisu bat bezala, ez da? Baina Lilithentzako etzan oso paradisu ederra ora. Zeren eta Adamek bizitza gogaegaetza egiten zion. Oso zaila. Adamek pentsatzen zegoen Lilithen gainetik zegoela. Eta Lilith hortzegoela, bere emazte bezala, berak agindutakoa egiteko. Baina Lilith oso emakume gogorra zen, eta indartsua eta karakter gogorrekoa gainera. Eta Adamek egintzen ziona egiteko ez zegoen prest. Eta esaten zion Lilithek, baina, zu nortzera neri ezer agintzeko. Barkatu, baina hemen biok berdinak gara, Zu eta ni berdin sortu gintuzten, hautzetatik. Beraz, orain ez etorri neri esaten, zuk agindutakoa bete behar dudala. Ez. Baina Adamek insistitu egiten zeban. Lilith, berak egizan beharko bezandakoa bete behartze bala. Lilith naskatu zen arte. Ta santzeban begira. Hor gelditzen zera, ni banoa. Paradisu izugarria izango da, baina zure ondoan infernu hutsa dago. Eta joan egin zen, Lilith. Eta joan. Bagizten hori egiten? Itxaso gorriraino. Itxaso gorrian, ze aurkituko? Eta deabru pila bat. Aura bai zen deabruen bizileku. Bai. Eta han geratu zen, noski. Han bai benetan libre sentitzen zala aske. Adan bitartean, han Edenen bakarrik gelditu zen. Eta nik orain ze kontsoli egin behar dut. Badakit. Eta jainkoaren gana joan zen. Aizu, jainko jauna, ez zait bat niri Lilith paradisotikan joan? Nola? Paradisutik joan zaizula? Eta jainkoak hori ere, ez zuen onartu. Eta santzuan, 3 aingeru bialduko ditut Lilithen bila. Tan jaitsi ziren, 3 aingeru itxaso gorrira, Lilith zegoen tokira. Eta santzion, aizue Lilith, jainkoak bialdu gaitu, hemen zure bila. Adamena joan behartzerala Edenera. Zu bere emazte izan behartzera eta. Lilithek ordea ez zakan inolako intentziorik itxaso gorria atzean usteko. Eta berriz ere Adamekin bueltatzeko Edenera. Eta esan zien aingerueri juntzeintezkela ja zerura, bera ez dala bueltatuko Edenera. Eta jainkoari esan zezaketela nahi zutena. Baina aingeruak zate zioten, ez, zu Adamekena ez bazera bueltatzen guk hemen ito behartzaitugu. Nola ni hemen ito? Ni jainkosa bat naiz. Eta jainkoak neri emandako bete beharra da ume jaio berriak zaintzea. Ni ume jaio berrien zaindari baldiman naiz, nolatan ito behar nauzue. Gero zein ningo da ume jaio berrien arduradun. Aingeruak zalantzan geratu ziren eta santzuten, arrazoi dauka. Ezin diogu ito. Eta orduan, joan egin ziren. Berriro ere bai,
Jainkoaren ara. Lilith etzen jainkosa normala, ez. Bere sedukzioa erabiltzen zeban, hango deabro guztiak tentatzeko. Eta inork ezin zuen bere tentaldetik iaz egin, Zeren eta, zen olako emakumet zarrazan gure Lilith. Bai. Esango dizuet gehiago, Samael deabru haundearen maitale egin zen. Eta ume pila bat izan zituzten. Hala ere, hiru aingeruak zerura joan zirenean, eta jainkoari kontatu ziotenean, Lilithek esandakoa, jainkoa sutan jarri zen. Eta zigortu egin zuen Lilith. Nola zigortu zuen Lilith? Lehenik eta behin. Jainkosa, erdi gizaki, erdi deabru bihurtu zuen. Eta bigarren itkan, izaten zituen aur guztietatik egunero 100 hilko zituen. Bere zaintzapean zeuden aurretatikan. Etzen edo nolako zigorra. Baina Lilithek han jarraitu zeban bere paradisu pertsonalean, deabruen artean bere sedukzioarekin. Eta altzuen inean, aurra jaiotzen zean inean, aurren zaindari ere izan zen. Eta da, zer gertatuko zen Adamekin? Bueno, jainkoak ikusirik, onarturik, Lilith etzala Adamekin bueltatuko, esan zuen, beste Lilith bat ez dugu egingo, beste arazo berdina izango dugu. Oraingo honetan, Adameri saietz bat kenduko dugu, eta bere saietzetikan sortuko dugu beste emakume bat. Eta hala izan zen. Emakume haura, Adameri egokitutako emakume izan zen, bere aginduak betetzen zituena. Ta han geratu zen Adam paradisuan Ebarekin, eta Lilith itxaso gorrian deabruen paradisuan. Eta hau alabazan edo espazan, zar nadila kalabazan eta atera nadila zuen etxeko plazan. Ondo segi.